Bueno, ba, dakizuen, dakizuen moduan, aurreko astea jakin izan genuen Euskaldendak merkatarien elkarteak e, rekurso bat epaitegietan jarri zuela. Hain zuzen ere, hiri antolaketarako plan orokorrean, e, bere momentuan, irailean, merkatalgunea handien ezarpena E, nola egin behar zen zehazten zuen aldaketa horri errekursoa ezarrizion, zion, eta bueno, errekurso horrek agerian utzi duena da, momentu horretan, irailean, PNU-ek ba, gaineratu zuen e, apoaren aldaketa horrek bilatzen zuena zela, merkatalgunea undiei, alfombra gorria jartzea, iriaren erdigunean. Zer gertatzen da, ba, bueno, alde batetik, e, udal gobernuak gezurra esan zigula hiri antolaketarako plan orokorreko kidei, gezurra esan zigun, bere momentuan, eman ziguten argudioa zelako, bilboko araudia bete behar zituela Europako e, araudi batek esaten duenaren berdina, hau da, adaptazio baten aurrean gaudela, baina e, Euskaldendak elkartearen zalaketak agerian utzi duena da, ba, bueno, gesur baten aurrean geundela, eta aldaketa honek bilatzen duen bakarra dela, ba, merkatalgune haundiei alfombra berria jarri, eta hau da, hau izango litzateke Bilboko EAJaren e, eungarren, e, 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 pelotazo urbanistikoa, ez? Bilbon azkeneko hilabeteetan ikusi eta azkeneko urteetan hainbat adibide ikusi ala izan ditugu alde batetik e, Iberdrolako pelotazoa baita ere Gardoki kalean egondako amianto ustezko amiantoaren ausia ba bueno agerian geratu zena amiantoaren aitzakia bat izan zela baita ere azkeneko hilabeteetan eta oraindik argitu gabe dagoena hartazaminako E, ustezko lokalen e, rekalifikazioa, eta bueno, ba, plazaren adibidea eta gero, orain, e, ea Bilboko EAJ-ak merkatal handiei eta, eta merkatal handiei alformbra gorria jartzearen helburuarekin aldaketa edo apoaren aldaketa hau planteatu zuen, ez? E, bueno, gogoratu bar dugu EH Bildu izan zela orduan irailean. ez ezko boska eman zuen e, talde bakarra, baina orain batez ere Euskaldendaren e, zalaketak argi usten duenez, helburuak e, zeintzuk ziren argi ikusita, planteatzen dioguna da EAJ-ari, ubertan bera utzi desan e, Euskaldendaken e, zalaketak zaten duen moduan, ondorio larriak eduki ditzazkelako, ez bakarrik irigu, iriaren erdigunean dauden merkatalgune edo txikiei begira, baizik eta baita ere auzoetan dagoen e komertzioari begira, ez? Eh, nahikoa da ja interes handien eta enpresa handien interesen arabera gobernatzeari eta deslugarri deukagu Bilbon aldaketa bat beharrezkoa dela mota honetako irigintza egingo ez duen gobernu bat e, edukitzeko.